antzetamedia.info, antzeterratia.com, hor, aurkituko dituzue, baitarez irratsaio horiek. Zer bereizten gaitu beste irratiekin. Esan dugu, antzeterratia irrati euskalduna dela, euskaraz egiten dugu, baina hori bakarrik ez. Gu gara irrati elkarte bat. Edo baita ere, deitzen diogu irrati komunitarioa. Eta zer da irrati elkarte bat edo zer da irrati komunitario bat. Guk egiten duguna da alde batetik. Baditugu langile batzuk, programa batzuk egiten dituztena. Langile horiek ordainduak dira. Baina gero daukagu programazioaren zati handi bat, pentsada dezakezue erditik bera, programazio guzti hori laguntzaile egiten dute, bolondresak egiten dute. Hau da, guk eskaintzen diogu edonorri aukera irratsaio bat egiteko. Nahi duen irratsaio egiteko. Izan daiteke ordu erdikoa, izan daiteke ordu batekoa, izan daiteke kulturala, izan daiteke musikala, izan daiteke kirolen inguruan, eta gu eskaintzen dugu aukera hori herritar guztiei, edo elkarte guztiei. Eta horretatik gara irrati elkarte bat, horretatik gara irrati komunitario bat, eta horrek ezberdintzen gaitu, adibidez, beste irrati batzuekin, edo beste komunikabide batzuekin. Besteak dira, enpresak dira, orduan programazio itxia dute, eta inoiz, zuk edo edonor, ezingo duzue irratsaio propio bat izan, irrati, telebista edo egunkari, horrelako egunkari batean.